Judasek pisuarekin arazoak ez, ligatzen ditu lanaek. Tira, neskak berekin jarraitzen du, eta hori bada zerbait. Bueno, eta bain galdetuko jota ber, nola gustatzen zaizkion txinatarrei, zera, ba... Ba, mutillak, ez? Neska txinatarrei mutillak. Muxentzit da, manan jar, Xijuan. Gauza ederra da, dokumentatzea. Galdetu, Judas, galdetu. Guri ere interesatzen zaigu gauza hoien berri izatea. Bada espada. Dezatu, guapuak, altuak, indartzuak, ondo jantziak. Butzit da, butzit da. Galdetu dira da izan den bere gizon perfektua, ez? Ta, bueno, ba, hemen argazki bat erakutsi dit, eta, bueno, ah, bo. Okay, bomin ba, sí. Omen... Txinatarrak txunditu nahi bat dituzu, halako itxura hartu beharko duzu ba, Judas. Beste arauetako bat hori da. Bi ordu barru geratu naiz berarekin bolera batean. Bi ordu ditut bere ametzetako gizona bihurtzeko. Begira, han eta hemengo ohitura batzuk ez dira hain desberdinak ere. Ara, ezkon berri batzuk, hor argazkiak atetzen. Zer, aholku bat eskatu behiot. Ni jau, gonsini, gonsini. Guai, zidantzi da, zama zuenega, nide... Jakin nahi nuen hori, hauek ezkondu direnez, nik nola lortu dezakedan neska bat topatzen, ez? Eta, bueno, esan diate, elegante jantzi barna izela, ondo rastuta, bizarra pixka moztu, jarraituko dut berak esan dakoa, ez? Okei, zizenia, dubitzia. Entzun duzu, Judas, elegante jarri, bizarra moztu, Beijingen makina bat ilia paindegi dago. Han ilia moztu ez ezik, bizarrak endu, masajeak eman eta manikura ere egiten dute. Ze ondo. Eta bain, masaje momen. Maharaia bat, dirudi. Maharaia baino, emperadorea esango nukenik. Kompleto utzi dute, dotore. Horrela bai, txinatar guztiak lerdea dariela utziko dituzu dudarik gabe. Hala ere, honek guztiak dirupila ederra balioko zuen. Honek, 5 €. Bila horazuta gero, fantasean gauz bakarra da, guapo jartzia. Ez ba, merke. Bere zitara joateko jazkera egokia baino ez zaio falta.